Kasu honetan, orain neurriak edo distantziak idazten baditugu, pentsa ezagun F bat, hau, foku distantzia, lehenengoaren foku distantzia, 2 zentimetro direla, bigarrenaren distantzia, erdia, zentimetro bat, eta pentsa ezagun D hori, hau dela 6 zentimetro. 2, 4, 6, ez. 6 zentimetro utziko dugu. Nahiz eta irudia oso egokia ez izan, 7 ipiniko ditugu. Venga, 7. Bueno, beraz, hauek guztiak positiboak dira, konvergenteak direlako, F' hemen dago positibo, hau hemen dago positibo. Eta hauen artean, ikusiko dugu nola tratatuko ditugun. Eta pentsa ezagun hau dela 1,5, bale? Distantzia hau, hemen dagoen distantzia, hau dela 1,5 zentimetro. Bueno, pasatuko gara urrengo horrira. Eta orduan hemen daukaguna. F' esan dugu dela lehenengoa 2 zentimetro eta F' bigarrena izango da zentimetro bat. I izango da 1,5 eta bilenten arteko distantzia izango da 6 zentimetro. 7 ipini dugu azkenean, 7. Hauek dira datuak. Nola egingo dugu? Irudian bezala. Hau da, lehenengo irudia lortuko dugu, bigarren lentea egongo ez balitz bezala. Hau da, lehenengo lentean, daukagu, ekuazioa, zati S, ken, zati S, berdin, zati F. Zer daukagu, F bat, lehenengo lentea denez, bat, eta bat, ipiniko dugu hemen. Orduan, lehenengo lentean, jakiteko non sortuko den irudia, ordezkatuko dugu, zati S' bat, ken, zati distantzia, ez dut esan, ez dugu esan. Non dago? Pentsa ezagun dagoela 3 zentimetrora, adibidez. Pizkada gehiago da, baina 3 zentimetro direla onartuko dugu. S izango da, S bat 3 zentimetro. Baina, gogoratu beti, hau negatiboa dela. Negatibo. Beraz, hemen -3. Berdin, zati, bi. Eta hemen, S' lortuko dugu. Eta honek ematen du, aldatu behar dut distantzia hau, ematen duen emaitza ez dator bat irudiarekin. Ipiniko dugu S bat ipiniko dugu 3 ordez
ipiniko dugu lau. Bestela minus lau. Eta hemen beraz minus lau. Bueno, orduan. Honek ematen du lau sentimetro. Vale? Beraz, hemen lortu duguna, distantzia hau, hemen dikona dagoen distantzia, lau sentimetro direla onartu behar dugu. Vale, lau sentimetro. Bueno, ondo, irudia ez dago eskala on batean, baina bueno, lau sentimetro. Beste kalkula egin behar dugu. Bigarren lentean, beraz, bigarren lentean, baita, ekuazio berbera erabiliko dugu. Bat zati S, bat zati S, bat zati F. Kaso honetan, bigarren lentearekin gaudenez, hemen bi ipiniko dugu. Ez dauka beste esan nahirik. Bi. Bueno, orduan orain. Zein da S bi? Hemen. Zein da guretzat S bi? Irudian begiratzen badugu, Irudian begiratzen badugu, S2 litzateke hemendik ona dagoen distantzia. Distantzia da S2. Hemendik ona. Orain ja, aurreko hau ez balego bezala. Orain bakarri daukagu lente hau eta oiektu hau. Eta distantzia hau da S2. Zenbat da hau? Ikusi badugu kalkuluetan hemendik ona dagoena lau sentimetro direla, zenbat egongo da hemendik ona? 3 sentimetro. Distantzia hau, izan dizuet lehen, distantzia honek garrantzia handia eukiko duela. Eta horregatik, orain lortu dugun emaitza lehenengo lentean, eta bigarren lentean jarraitzeko, distantzia hori, distantzia hau, S prima, honekin ikusita, hemen bien batuketa, 7 izan behar da, beraz hau 3. Baina, S idaztean, S2 idaztean, ze izango da, 3 ordez, minus 3. Ze orain, bigarren lentean gaude, eta hori eskerrean gelditzen da, beraz, minus 3. Hau, ordezkatzen badugu, hemendik lortuko dugu S prima bi eta honek ematen duena da 1,5. Vale? Beraz, azkenengo irudia, hau da, azkenengo irudiaren posizioa. Hau ze, grafikoki lortu dugun posizio hau. Eta, matematikoki ere, naiz eta hau guztia, eskutsez egin, nahiko antzerako atera zego. Hau da,
lortu dugun azkenengo irudiaren posizioa. Vale? Eta da, hemendik 1,5 zentimetrora. Lehenengo lentetik, 7 gehi 1,5, 8,5 izango litzateke. Eta hasierako puntu honetatik, baina hemen 1,5 hori da honekin, hemendik hasita. Eta falta zaiguna litzateke objektuaren tamaina. Tamaina, lehenengo lentean dagoen tamainoa, handipena eta bigarren lentean dagoen handipenak kontuan izan behar ditugu biak. Eta handipen totala egongo da. Hau da, lehenengo lentean handipen bat daukago. Albo handipena gogoratu dela I' zati I berdin S' zati S. Lehenengoan, hau izango da, bat, eta bat. Beraz, honekin kalkulatu dezakegu. Eta bigarrenean, gauza bera. Handipena, bi, izango da, I', bi, zati I, bi, berdin, S', bi, zati S, bi. S', ez da ikusten, baina, S'. Edo, modu labur batean. Beste modu bat daukagu hori adierazteko. Eta, beste arbel batean egingo dut. Eta izango litzateke handipen osoa, handipen totala izango da lehenengo handipena bider bigarren handipena. Eta ordezkatzen baditugu I' bat, zati I' bi, bider I' bi, zati I' bi, barkatu. Kontua da, bi hauek, hau eta hau, berdinak direla. Beraz, ezabatuko zaizkigu. Ezabatuko dira. Hau, eta hau ezabatuko dira. Beraz, gelditzen zaigu. Handipen totala izango dela. Izango dela, azkenengo irudiaren tamainoa zati hasierako objektuaren tamainoa. Logikoa ematen du honek, ez da? Hau, ezin dugu egin tamaino, handipenarena, ezin dugu egin distantziak. S', S', ez dira berdinak. Baina, individualki lortzen baditu bi handipenak, hauek bai lortuko genituzkela hemen ditugun S' bi eta S' bat eta S' bat, hauek badakizkigu, gero lor daiteke bestea, azkenengoa.